Bideo honetan ikusiko dugu nola grabatu dezakegu Google tresnarekin egindako aurkezpen baten grabazioa. Horretarako erabiliko dugu tresna berri bat, baina tresna horretara bi modu ezberdinez iritsi gaitezke horretara. Errazena, irekitzen dugu aurkezpena, eta hementxe daukagu egindako aurkezpena, eta hemen eskubialdean ikusten dituzu agertzen direla botoi batzuk, Stock Web, Drive Photos, eta hemen Convertir en Video. Orduan, honi ematen diogu Convertir en Video hori, eta irekitzen da beste zutabe hau. Eta hemen esaten digute, badagoela aukera bat bideoa sortzeko, baina horretarako erabili beharko dugula Google Bits. Ematen diot botoiari Convertirri, eta automatikoki ja irekitzen da tresna berri hau, eta galdetzen digute, nire aurkezpenetik nahi ditudala diapositiba guztiak, edo gutxi batzuk. Nik hartuko ditu guztiak, eta hementxe daukagu ja bideoa grabatzeko. Bale, hau da lehendabiziko modua. Goazen ikustera nola den bigarren modua. Bale, izten dut aurkezpena, hemen nago nire driven, eta ematen diot berriari. Hemen berriari daukat Google Bits, lehen bezala. Orduan, orain ematen diot, eta hau izango da artxibo berri bat sortzea bezala. Orain ematen diogu crear y compartirri, eta hemen galdetzen digute, zer nahi dugu, zuzenean grabatu bat, igo driveko edo ordenagailuko baliabide batzuk, edo plantillak, edo, nire kasuanetan dira, ni daukat aurkezpen bat, orduan erabiliko dut egindako aurkezpena. Klikatzen dut hemen, eta galdituko dit beste aurkezpena erabili nahi dudan. Hementxe daude nik ditudan aurkezpen guztiak, eta erabiltzen dut azkena. Bat baino gehiago aukeratu dezaket hemendik. Ematen diot aukeratzeari, eta lehen bezala galdituko dit, diapositiba guztiak kargatu nahi ditudan edo gutxi batzuk. Eta, jazta, kargatuta dago. Bale, zer daukagu hemen ikusgai? Bale, hemen daukagu mostrar tiempo eta aukera ezberdinak. Nik honi ematen baldin badut eta aukeratzen baldin baditut mostrar todos los tiempos, hemen klikatzen baldin badugu bakoitzen ikusten dugu soziologia kultura, sartuta dagoela laukitxo honetan, eta nik laukitxo hau kendu edo mugitu dezaket toki batetik bestera. Edo motxago egin, edo beranduxeago sartu, nahi dudana. Honekin jolastu dezaket. Hurrengo izango zen bida en la Edad Media. Eta hemen behan ditugu poligono edo irudi ezberdinak. Besterik gabe, jakiteko hor dago. Beste berezitasun bat, Bits honena. Ni hasiko naiz grabatzen, eta ja berak sortu du bideo bat. Diapositiba bakoitzak jartzen baldin bagara hemen, ikusten dugu diapositiba bakoitzak irauten duela 5 segundu. Claro, igual nik eman behar dudan azalpena 5 segundu baino luzeago izan beharko da. Orduan hemen, egin beharko duguna da, kalkulatu zenbat denbora beharko dugun grabazio horretarako, eta, gutxi gora bera. Nik truko bat erakutsiko dizuet. Nik hau zabaltzen dut, ez dakit, 20 segundora, 30 segundora, eta hasiko naiz ahotsa grabatzen. Gero gutxiago baldin bada, zer egingo du diapositiba egokitu audioaren eta luzera eta kitxo. Nola egiten da grabazioa? Hemen eskubialdean daukagu grabar botoiari. Ematen diogu grabar botoiari, eta hemen ditugu aukera ezberdinak. Kamararekin, kamara eta pantalla edo voz en off. Nik kasu honetan grabatu nahi dut voz en off. Ematen diot, eta hasten naiz grabazioarekin. Inicia grabazion. Orduan ematen diot botoi honi, eta hasten da atzerako kontu bat. Ja, hasi da grabatzen, eta ni hasiko naiz nire aurkezpenarekin. Ikusten duzu, ja, barra mugitzen ari dela. Imaginazazue, ja, momentu honetan, ja, bukatu nahi dudala, lehendabiziko diapositibarekin bukatu dalako, eta ematen diot pausari. Gelditzen da. Orduan, hemen egin dezakedana da pista previa, entzuteko nola gelditu den. Ja, hasi da grabatzen, eta ni hasiko naiz nire aurkezpenarekin.
Eta bista previa eta gero, orain bai, daukat aukera ontzat ematen baldin badiot, ematen dut insertarri eta hemen jarriko da. Edo, ez banago konforme egin dudan grabazioarekin, orduan ematen diot reiniciar eta hasiko zen zerotik. Kasu honetan nik insertar botoiari ematen diot, eta ikusten duzu hemen bekaldean gitu dela beste errenkada bat, eta hasieratik. Orain ematen baldin badiot playri, kontu bat. Ja, hasi da grabatzen eta ni hasiko naiz nire aurkezpenarekin. Ikusten duzu ja barra mugitzen ari dela. Vale, imaginazazue ja momentu. Vale, eta hemen 15. segunduan bukatu da nire audioa. Orduan luzatu dezaket pixka bat gehiago onaino, eta zer egin beharko dudan nik orain? Egin behar dudana da diapositiba hau ja egokitu bere tamainera. Onaino. Horrelase, usten dugu tartetxo txiki bat. Bale, banoa hurrengo diapositiba grabatzera. Kokatzen naiz hemen, eta lehen bezalase, luzatzen dut. Zer egin beharko dut? Eman beharko diot grabatzeari. Eta lehen bezalase, voz en off, edo bakarri pantalla, edo dena delakoa. Ematen diot grabatzeari, lehen bezalase, itxaron beharko dugu, grabazioa habilitatu arte, jazta, prest dago, ematen diot hasteari, atzerako kontua, eta bat birulau bigarren diapositibaren aurkezpena. Bukatzen dut, ez da previa, eta insertar. Eta ikusten duzu, hasten dela bigarren diapositibarekin bat. Bale, imaginazazue ja bukatu dudala guztirekin. Bale, eta honekin sortu nahi dudala bideo bat. Konpartirri eman aldiot, kopiatzen dut enlace hau, kopiatzen dut, irekiko dut inkognitoko beste leihoaren batean, konprobatzeko ongi joan dela, eta ematen diot playeri. Kontu bat. Ja, hasi da grabatzen eta ni hasiko naiz nire aurkezpenarekin. Ikusten duzu ja barra mugitzen ari dela. Vale, imaginazazue ja momentu honetan ja bukatu nahi dudala lehendabiziko 15. segundura iristen ari gara, eta bigarren diapositibarekin jarritzen dugu. Vale, pues hause da dena. Vale, orduan hau etxoi ematen diot, eta orain bueltatzen baldin banaiz honetara, nire drivera ikusten duzu hor dagoela bideoa. Vale? Deskargatu nahi dugula bideoa, arazorik gabe, hori bai, astu zailen aipatzea. Deskargatu nahi dugula bideoa, fitxategira, deskargatu eta bideo MP4 bezala. Edo, zuzenean eraman dezakegu drivera, vale? Bideo formatuan. Horrentxe bertan, deskargatzen ari da, eta hemen kopiatzen dute esteka hau, irekitzen dut hemen, eta ja da driveko dokumento bat. Eta beti bezala, prest egongo denean, hau mugitu dezakin nahi dudan karpetara, kasu honetan neuzle iratira, eta hemen ikusiko duzu orain, hemen dagoela baitere bideoa nire driven MP4 formatuarekin. Besterik gabe. Kontu bat. Ja, hasi da grabatzen eta ni hasiko naiz nire aurkezpenarekin. Ikusten duzu ja barra mugitzen ari dela. Vale, imaginazazue ja momentu honetan ja bukatu nahi dudala lehendabiziko diapositibarekin bukatu dalako eta ematen diot pausari. Eta bat birulau bigarren diapositibaren aurkezpena. Bukatzen